Geroz eta urrunago dago Jose Miguel Barandiaranen garaia, bizi izandako garaia, eta agian horregatik haren irudia lausotuago dago. Akaso belaunaldi berriek ere ez dute jakingo nor izan zen Barandiaran. Fundazioaren helburuetariko bat bada horregatik hura gogoraraztea eta hark egindako lan luzea eta garrantzitsua ezagutaraztea. Ez dago dudarik, haren ekarpenak berriztatzaileak izan zirela bere garaian, eta ikerketa zerbait bizia den heinean, haren ikasketak ere iritsi izan direla gaur egungo euskal antropologia eta arkeologiara ere bai. Fundazioaren lana ez da bakarrik gogoraraztea, jakintzak aurrera egiten du eta gu ere harekin. Horren adibidea da eusko folklore urtekariak 51. aletik aurrera sartu dituen edo bere gain hartu dituen berriztapenak euskarari garrantzia gehiago emanez, ikertzaile berrien lanak edo lanak lehentasunak hartuz edo gai berriak ere jorratuz. Fundazioak ere ikerketa bultzatu nahian, Barandiaran beka ateratzen du urtero, baita ere ikuspegi berri honekin eta horrexegatik azken urteetan ikertzaile berrien lanak areagotu egin dira, baita ere eta haiekin batera gai eta metodo berriztatzaileak eta nolabait ere arkeologian eta antropologia arloan gure fundazioak ekarpen nabarmena eginez eta gaurkotua ere bai.